Kaixo, gu espes taldea gara eta gaur gure proiektuari buruz hitz egingo dizuegu. Lehenengo pote bat hartu genuen, eta basura poltsa txikiko sartu genuen, arrautza babesteko. Ondoren, plastiko puzgarri bat hartu genuen eta potea barruan sartu genuen. Azkenik, paratxuta gehitu genuen, airearen erresistentzia handitzeko. Orain botako dugu zer gertatzen duen ikusteko. Gu Misión Exposible taldea gara, eta orain aurkeztuko dizugu zer material erabili dugun gure arrautza besteko eta zertarako. Tenis peloten foto. Erabili dugu arrautza barruan sartzeko eta arrautza besteko. Konpitak. Konpitak erabili dugu arrautza besteko tenis peloten. Globita, erabili dugu plastikozko poltsa bat egiteko globo bat horrela amortiguatzeko eta abiadura zerora ez pasatzeko zuzenean. Paraxuta ondo planeatzeko eta lasai jaisteko horrela. Aldodoia, arrautza bere lekuan gelditzeko. Orain botako dugu arrautza eta eragan nolako. Kaixo, gu estrenetan gera, eta honakoa egin dugu arrautza desagertzeko. Jonek esan zegoen, kontainen horria dijoazten materiala erabili behar genuela, eta ezinera 200 gramotikan pasa. Paraxuta jarri diogu eroketea motelago erotzeko. Maileak ere bai jarri dizkiogu alde guztietan olago molkatzen barin bada bai eragingo. Eta barruan jarri ditugu plastikozko polpitak arrautza geldi mantentzeko eta benazkia eztian plastikozko poltsak amortiguatzeko. Orain ikusiko dugu arrautza bukatzen.